14 heriotzen kasua kontatuko dizuet jarraian. 1825 urriaren 13ko iluntzean, Jose Larrañagak Markinako Altzibar baserrian atea jo zuen. Gaztetan morroi lanetan ibilia zen baserriko atea lasai asko ireki zioten noski. Afaltzera eta gaua igarotzera ere gonbidatu zuten bertako nagusiek. Gau betean ordea, aitaren oihuak entzun zituzten ama alabek. Zer gertatzen zen ikustera joandakoan konturatu ziren morroioia aita hiltzen ari zela aizkorakadaka. Bertatik alde egin zuen 3 biktimak hiltzat joaz. Modesto, 14 heriotzak deritzon kasua ikertzen ari zarete semea eta biok, ezta? Zergatik, zer dela eta? Semia etxian bizi zanean, tarteka jartzen gendun Leteren eta Balberderen eta Lekunaren disko mitiko hura, bertso zaharrak. Eta han, daude bertso hori, oso onak. Horien artean dago 14 heriotzena. Eta beti jartzen gendunean, beti iruditzen zitzaigun ikaragarriak. Zazpigarren bertsoak esaten du, estimatu ninduten konde bat bezala. Esan nahi du, atea jo zitun, ezaguna zan, morro ibilitakoa, eta orduan hartu zuten normal eta inbitatu zuten gaua tapasatzea. Gero ere, gordintasun hori adierazteko, badago hemen 8. bertsoan, esaten duna, aizkora triste batez nilon buru hausi. Aizkora triste batez nilon buru hausi. Eta horrela hil zituen 14 lagun? 14 ez. Adituek esaten dute, erabilita dagola, gaur egun 11 erabiltzen den bezala, asko ugari eta adierazteko. Bertsotan, aipatzen dira 8 hilketa. 3 Etxebarrian, aita ama eta alaba, eta gero, gerra testu inguru batian, urte batzu lehenago, Lleida inguruan, han 5 laguneko famili bat hil zitula. Borondate honian. Eta ikerlaria zarenez eta kasu hau ikertu duzunez, erraidazu, nola jakintzen hasiera batean gertatutakoa? Jose Larrañagak hil zitunean Altzibar baserrian, Etxebarrian, hil zitunean 3 pertsonaiek, aita ama eta alaba, aldegintzun hiltzat eman da 3. Eta orduan, hor ibili izan alderrai herri, egun batzutan. Baina, hurrengo egunean, Katalina ama konortea berreskuratu zuen, eta orduan hasi zan oihuka. Baina bat zegoen, Zaratxibarbeneko Jose Andres Olasolo kastaina biltzen. Eta entzun zituen oihuak, eta orduan juntzan auzokoak eta bisatzea. Orduan abisatu zuten apaiza, meikua, eta danak elkartu ziren etxean, Altzibarren, eta Katalina kontatu zuen aurreko gauean gertatu zitzaiena. Eta hilzorian zegoen, eta handik 3 egun eta hiltzan. Eta zein izan zen gakoa, ikerketaren gakoa hiltzailea harrapatzeko? Hiltzailea harrapatzeko gakoa izan zen Katalinaren aitorpena, kontakizuna. Baina kondenatzeko izan zen Jose Larrañagaren bere aitorpena. Hasieran ez zuen onartu beha hil zitula. Baina gero abenduan onartu zuen beha izan zala egilea o hiltzailea. Ni ere izutzen hau biziak entziak.